Irailaren 4 goizeko partiden eta Ricard eta Begiristaini eskintako omenaldien ostean, egun horretako beste protagonisten txanda zetorren arratsaldean. Kirolari gazte eta zari gara noski. Izan ere Urretako kirol elkarteak futbol arloan Urretako koloreak defendatuko dituzten aurpegi berriak aurkeztu zituen. Kiroldegian beste urte batez neska mutil ugari bildu ziren. Guztira 133, 30 neska eta 103 mutil 7 taldeetan banaturik. Guztiek guraso eta lagunen laguntza izan zuten larunbatean. Zuek ze mailatakoa zarete? Ze maila jolasten duzte? Bigarren maila, osea, infantil. Zenbat urte dauzkazute? 13 eta 12. Eta denboraldi berria nola hartzen duzte? Ilusiarekin edo nola? Bai, baino... Urduri? Urduri ez? Ez mailan barkatu? Neskena. Baina, ze, juvenilak... Infantilak. Infantilak, hori da. Zer, neska talde, bakarra zarete ala gehiago daude? Kadetea bai badago. Neskak gero eta hobeto alizate ala ez? Bai. Animokin, Bai. Lehenengo partida noren aurka ingo duzute? Zakigu. Oraindik ezakizue? Ez. Eta nola hartzen duzute denboraldi berria? Ba, ez dakit, normal. Normal, baina ilusiarekin, ez? Behintzat? Bai. Ilusiarekin edo motivazioarekin hasten duzute denboraldi berria? Bai. Asko. Zenbat jokalari zarete? 24, 25. Osa, pilo bat, Bai. Eta ze, erlazio nola izaten da? Nahikona. Horrekin ez, baina... Lagunak zarete guztiak ala? Bai. Ez dago rikamikarik ez? Ez. Jokalariek laguntza ona izango dute 5 entrenatzaile, 2 kirol monitore, teknikari auxiliar bat, denbora libreko zuzendaria eta beste 10 ordezkariekin gogor lan egingo baitute denboraldi honetan. Maila desberdinetan jokatuko duten neskamutilek, gorengoenean, juvenilean, kadetean eta infantilean. Esan neskei dagokionez eta berrikuntza bezala, aurten eta lehenengo aldiz uke sortu zenetik orain dela 26 urte, kadete mailako neskatalde bat izango dugula. Bestetik Urnetako lehenengo taldea, gorengoen mailakoa, taulako erdiko postuetan mantentzea espero da. Gu Iñaki Susperregi eta Mikel Jurramendi ordezkariekin hitz egin dugu. Bueno, Iñaki eta Mikel, gorengoen entrenatzaileak zarete, nola presentatzen da denboraldi berria? Bueno, lehenengoa maila mantendu, arazorik gabe, eta gero hortik aurrea, saiatuko gara zein gauz edo premi bat irabaztea, ez da, talde sendatu pixka bat eta senda jarri maila hartan. Eta, bueno, helburua hori, hoxe bera da, gaztea idi hor euki, espero dugu lesioak eta ez izatea, baizik eta nahiko larri hasi geha, baina helburua hoxe bera, maila mantendu eta hortik aurrea irabaztea. Bueno, Urretako lehenengo taldea zarete, horrek zer esan nahi duzuentzat? Bueno, Responsabilitatea ala? pixka bat, jendia ekipo ikusten dut, eta gaztiak ikusten dute, goiko piko jolastu nahi dula, eta, bueno, ez dakiz ezan, baina usteet txikila nahi dutela goiko ekipoan jokatu, erreala bezala ez, ikusten zu gaztia nahi dutela limisiko ekipo jokatu, eta hori goza. Beraz, eredu bezala hartzen zaituzte edo? Hoi da, gaztia beti ikusten dute dakate bere jokalari, eta ikusten dute bere jokalari regionala bezala, eta bere helburua da regionale jokatia. Lehenengo partida noren aurkaitzango da? Oraindik, bueno, seguntzen mailan zozketa oraindik ez dago, estatuta, oraindik ez dago. Datorren astean egingo da taldearen zozketa eta hortxe aterako da kontrolio. Ilusiakin eta gokin, ez? Hori bai, ilusia denak, baina ikusitako jendearekin eta ze lan etxeko asmoarekin galtzen, bai, ilusio pila. Urduritasunak? Bueno, lehengo urtean pasa genuen asmoa penalitan zalkepen gitu ginen, eta usteet aurten espere dugu ez pasatze hori lehengo urtean, azkeneko partidoan penaltitan jokatzia, ez? Aurten, por lo menos, lasaitazuna esatia. Ekitaldia behar den bezala girotu zen larun batean, izan ere gauerdi txarangaren musika entzun ahal izan genuen kiroldegian. Bestetik, egapeko dantzariek ikustaldi berezia eskaini zuten. Urnetako zelaian txalo beroak jaso zituzten, agurra, banaka, errenkan eta makilak dantzekin.
Gazteek orain dela egun batzuk hasi dituzte entrenamenduak eta prest daude denboraldi berriari aurre egiteko. Jadanik lagunarteko partida batzuk jokatu dituzte eta ilusioarekin eta batik bat motivazioarekin agertu ziren larun batean. Oporrak bukatu dira eta lan egiteko garaia da orain. Zorte on guztioi.